Llevo haciéndolo tanto tiempo que se ha convertido Garai en hartan, costumbre. emakume gehiegik jasaten zituzten tratu txarrak. Eta horrek ez du bat ere graziarik. Eta okerrena da, oraindik ere jasaten dituztela. ¿Sabes que hay muchas personas que están aquí para protegerte y apoyar lo que tú decidas? 90ko hamarkadaren ondarretan, denon ahotan zebilen sekretua izateari utzi zioten tratu txarrak. Eta biktimak salaketa egiten hasi ziren. Ana Orantesen kasua deigarria da. Senarrak bizirik erre zuen. Emazteak telebistan tratu txarrak jasaten zituela salatu ondoren. Kasu hark gizartea izugarri sentsibilizatu zuen basakeria horren kontra. Tamalez, gaur egun ere gertatzen dira era horretako basakeri ugari. Ordura arte arazo pertsonal bat zen, emakumeen arazo pertsonal bat zen, pribatua. Eta aldatu dena, urte hauetan izan da, arazo sozial bat bihurtu dela, eta aldatzen ari dena da hori salaketa gehiago egiten direla, eta baita ere emakume askok erabakitzen duela horrekin bukatzea.